Jarduere kongi esaten duten bezala, urte guztiko jarduerak antolatu behar ditugu, eta baita Nafarroan ez egunekoak bertakoak ere. Eta horretan gabiltza buru belarri, nik uste pasaden maiatzetik edo hasi ginen, ja buruan hainbat konturekin, eta gauza desente antolatu ditugu. Orain lanik potoloena daukaguna da, Sanferminak antolatzea, azkanen egun asko dira, talde asko lotu behar dira, jarduera desente nahi ditugu eskaini Sanferminetan, eta horretan gabiltza buru belarri taldeek ere eskatzen dute urte hasieratikan jakitea pixka bat beraien egutegi antolatzeko, eta hortxe gabiltza. Sanferminez gain, urtean zehar baditugu beste hainbat ekintza, eta oraintxe berehala etorriko dana izango da martxoak 4an Otsain kantuz eguna. Hor, herri desberdinetan egingo ditugu kantu jirak herrietan, eta gero elkartuko gara nahi dugun guztiok, eta zuek ere bai, noski, txartela erosi eta joan zaitezkete, Borda jatetxera, bazkaltzera, eta bazkalondorea animatuko dugu kuskustu taldearekin, musikariekin. Dena ez da festa eta parranda, kirol pixka bat ere sartu dugu gure egitarauan, eta apirilaren 22an oztopo froga bat antolatu dugu, Etxarrin izango da, 5. mailatik aurrerako neskamotiek parte hartu dezakete, eta baita helduek ere. Frogan taldeka parte hartu daiteke, edo banaka baita ere. Orduan, denentzako tokia dago, eta animatu eta parte hartu, horretan ere. Nafarroa Ainezek badu bere oinarrian hezkuntza komunitate bat garagu, eta hezkuntzak kezkatzen gaitu, eta baita ere euskarak eta gure kulturak. Horregatik, mai inguru ziklo bat antolatzea pentsatu dugu, egokia izango litzatekela, eta maiatzean izango ditugu. Aurrerago emango dizuegu horren berri, ja gauzak lotuago ditugunean, baina nik uste hitzordu interesgarria izango dela, eta hausnarketarako tartea emango duena.